Egun hon, eta ongi etorri guztioi Azpeitira. Gaurkoen anfitrioi lanak eiti tokau zait, Soreasoko antzoki honetan, eta ea ze pelikula kontatzei zuetan. Kasualideik zer dien, pare-parien efemeride bat tokau zait. Ze irakurri berri dut, gaurkoen martxun 22 batin, aurkeztu mentzala mundu nindeko lehenengo filma, duela 130 urte. 56 segundoko film mutu bat, baino esautzen nauzuenok badakizute nahi hitzeitie asko gustatzen zaitela. Eta gaurkuen pixkat hitzartzie luzexo egin gotela. Eta tokau izen zait, Zoreasuko antzoki honta etortzien, eta zuek esirtza zaudeten eserleko hontan jendie lotan dana ikustie. Da espero dut gaurkuen olakoik ez pasatzie. Pelikulatan kredituek azkeneako usten die, baina gaur pentsadet nire hitzartzi hau alderantziz hastie. Ezkarrak ematen hastie. EH Bilduko komunidade osun partetiken, alkatiek eta taldiek eskertu nahi ditut. Egunero izatelako lanien, hausardilekin, herritarran ongizate hori bermatzeko. Errazkerien eroi gabe. Badakit zertaz zain naizen, eta batzuetan sakrifikau edala. Badakit baita ere, zuen egunerokoen, oztopo asko genitu bertxatitu zuela, eta nagusiki finantza eta baliabide nahiko ez dituzuelako. Baina egiten duzue, egiten dugu. Eta gaur, aitortu eta eskertu nahi dizuet. EH Bilduko udalok eta alkateok egunero gabiltz, gure herritarrak, bizi proiektuek gauzatzeko lanien, eta gaurko konferentzien lan esparru ezberdinek landuko ditugu, baina nire hitzartzien zentrako naiz etxebizitza politikatan. Udaleko baliabideen zati handiek dedikatzen ditugu arazuek konpontzea, eta etxebizitza arazu konpontzeko ere politika eraberritzaileak abilen jarri beritugu. Eta guk oztopuek, boikotak eta zortze zaizkigun edozein arazun gainetik, EH Bilduko alkatiek, etxebizitza eskubide bermatzeko erabateko konpromisu dakeu. Eta EH Bilduko udalerriok aitzindariek ea hontan. Errenterile izan da, Euskal Herriko lehen udalerrile, gune tentzionauta izendatzen, Azpeiti ere aitzindarile izan da, etxebizitza hutzak mobilizatzeko programat martxan jarri deulako, eta etorriko die bai udalerrile eta bai neurri gehiago, EH Bildun aldetik. Guretzako, etxebizitzana lehentasuna dalako, eta argi dakeulako gai hau jorratzen jarraitu behar deula, ze badakigu politika egokilek emaitzek emate dituztela. Katalunia da horren erakusle, behaiek gure aurretik hasi die lanien, eta ikusten da, politika konkretu batzuk eta neurri batzukin posible dela alokairun preziu jaiztie. Politika puntualik soilik ez digute konponduko etxebizitzan arazue, beraz, beharrezko zaigu erakundin arteko lankidetza. Danoi dagokigu harturaz jokatzie, eta argi dakeu, EH Bilduko alkatetzetan, ez lana, ez konpromisue eta ilusioik ere ez zaigula faltako. Hemos sido pioneros en Rentería, siendo el primer municipio de Euskal Herria en declararse zona tensionada. Hemos sido también pioneros en Azpeitia, porque hemos puesto en marcha el programa para la movilización de viviendas vacías, y vendrán más municipios y más medidas por parte de EH Bildu, porque la vivienda es una prioridad absoluta para nosotras. Cataluña está demostrando que a través de políticas públicas y medidas concretas se pueden bajar los precios de los alquileres. Algunos decían que no se podía, que esa no era la solución, pero sí que se puede, sí que hay una solución. Es cierto que la problemática de la vivienda hay que abordarla en toda su complejidad y es necesaria la colaboración interinstitucional, porque este es un tema que nos implica a todas y por parte de las alcaldías de EH Bildu no faltará ni el trabajo, ni el compromiso, ni la ilusión. Así que acción. Ausardia eskatzen digute herritarrek, garaiko erronkei erantzun berritzaileak ematea.
Lidergoa izatea, kudeatzeko gure gaitasuna, ja inok ez du zalantzan jartzen. Hemendik 2 urtera jakingo dugu udalok, ea, publikoari gustatu zaion gure interpretazioa. Gidoia idatzi daukagu. Pelikula bat aurrera ateratzeko, lantalde zabal bada beharrezkoa. Soinu teknikariak, errealizatzaileak, kamarak, aktoreak, guztiak dira ezinbestekoak. Eta EH Bilduren proiektu politikoan ere, rol guztiak dira ezinbestekoak. Hasi, lehen aldiz, herri batzar batetara joaten den gaztearengatik. Egunero, laguntzeko prest ditugun militanteengatik, oposizioan dauden zinegotzeengatik, eta horrela, gure Richard Gereraino. Eskerrik asko danoi. Eskerrik asko, Nagore, zure hitz politengatik, eta bai, gaur ere etxebizitzaren auziaren inguruan, eta honi soluzioak bilatzeko hausnartzen ibiliko gara, baina horri ekin baino lehen beste agur bat jasoko dugu, dakizuen bezala, 3. konferentzia municipalista hau berezia da, EH-rekin batera modu partekatuan ospatzen ari garelako, gu hemen Azpeitin eta haiek Angelun, baina hitz batzuk ere bidali dizkigute. Hortxe. Egun deneri, hemen nauzue Angelutik mintzatzen, gaur elgarrekin antolatzen baititugu topaketa municipalista horiek, zuek Azpeitian eta gu Angelun, guk lehen aldikotz eta heldu den urtean herri hauteskundeak preparatzeko hartuko ditugu goiz hori eta herri hauteskundeetatik haratago elkargo erran nahi du iparraldeko instituzioa marrazten duen asanblara lantzeko. Beraz, guk gurean goizean tailexak eginen ditugu, esperientzia partekatzeak, erran nahi du kasuaz kasu, herri bat atxiki edo oposiziotik gehiengora pasa edo elkargoko hautetsi postu hori hartzera, mahaiak antolatu ditugu eta bai hautetsi, bai kideek elkartrukaketa eginen dute iparraldeko mailan gure helburuak lortzeko. Urrats berri bat eman, gehiengo bat osatu edo animatu elkargoan eta gure buru jabetza bidean beste urrats bat emaiteko eta instituzioari aldaketa bat eragiteko. Atxaldean mai inguru bat antolatu dugu Oiartzun, Getaria eta Urruñako hautetxiekin eta hor buru jabetza mai gaineratuko dugu eta hegoaldeko eta iparraldeko hautetxiekin hor nazio ikuspegi bat mai gaineratuko dugu. Beraz, zinez, hemen Angelutik nun 100 bat pertsona bildu garen, animoak igortzen dizkizuegu zuen egunerako, ongi pasa dezazuen eta ondoko data batean elkar bil gaitezen. Pasa egun goxo bat eta ikus arte.